Kaixo, Juanjo naiz. Mankomunitateko etxeko konponketen tailerreko monitorea. Ta gaur ikusiko dugu nola aldatu etxeko fluorescenteak tubo LED-etara. Begira, hemen badugu fluorescente bat, eta ikusi behar dugu nola aldatu LED tubotara. LED tubo batean, hemen barruan ez du gasarik eta ezer. Diodo bakoitza LED bat da. Oda, tubo LED bat. Orduan, hartuko dugu bat, hemen zegoena, eta lehen egin dugun bezala, ikusiko duzu, berdintsua direla, ematen du neurria eta dena, eta lehenengo gauza hau egingo genuke. Ba bueno, oso erraza dirudi. Aldatuko dugu eta kitxo. Baina orain ikusiko dugu zer gertatzen den. Ikusi, hop. Hemen zerbait gaizki dabil. Zer gertatzen da hemen? Ez da nahiko hau egitearekin. Hemen badugu gauza bat zebadorea deitzen dena, hau pizteko erabiltzen du fluorescenteak, hau aldatu beharko genuke. Ziur aski ikusiko duzu hau gaur itzuli bat eman bazaio, laurden bat eta kendu. Ziur aski, gure lanpararekin etorriko da zebadore berezi bat. Kenduko genuke lehen zuena eta hau jarri. Eta gauza bera ere. Sartu hor, bere, bueno, ikusiko duzu hor nola den. Eta itzuli bat. Gaur den bat. Orain ikusiko dugu zer gertatzen den gure lanparekin. Orain bai. Ongi dabil. Eta momentuz, hau da dena.